Eskerrik asko bat antolatzaileei, Masisatzen Euskal Elkarteei, sekulako aukera eman digulako, eta Floriako zalestarrei ere bai, abegi kortasun horatik atik irikitzeko atik, eta pare bat ohartxo esanen izkizuke, hasi baino lehen. Batetik mobilek mesedez itzali, isildu, abioi mugun, zehose jarri. Batematek erten berra baldin badauke, atzin ati daude, abioietan bezala, eta hemen bai. Komuneke badaude, así que bueno, goxo gobea. Eta, bueno, komentako izuet pixketa orkestuko den niken, hasiko gea sola saldixekin, eta gero egongoa zuen iritzi, galdera, iradokizunek etxeko aukerie, ondo irutze bazaizue. Eta, bueno, bida hasiko gea, lusatu baino den. Bueno, Mikel Aiestaran, behatzen garra, bidaiari, kasetaria, urte batzuk entitxun, redakzizun, txintxo, baina erabakizun bere bi pasizio esek uztartu eta mundura ateatzia. Oin dela 11 bat urte, izentzan hori. Eta, arrezkio gatazkagunetako korrespontzal bezala, leheno gure garesin gerra kasetari izatezana bihurtu zen. Eta ibilida, Iran, Libia, Irak, Libano, Afganistan, okurriuteko danak pentsau eta hoxetan ibiliko zen. Nazioarteko politikan gune importantenetako bat beti izan dena ekialde hurbile, horre espezializatu da bizkat, eta de hecho bere bizitokixean jarri du, zean Jerusalenen bizi da, 2015-etik, eta bere kronikak normalen iritsi zaizkigu Vocento taldetik edo EITB, telebista publikotik, baina baita baduke beste proiektu bat, kolektibo batekin, 5 bikoitza, deitzona, eta hor, webgune, liburuk, revistak atatzen dituzte, eta beha da ekialde hurbileko espezialista, ezea hortan, proiektu hortan. Bere jardun honeatik guztixeatik irabazi ditu hainbat sari, kasetari gaztentzako Manuel Alcantara saria, Prentsaren Klubaren nazioarteko saria, Euskal Kasetaren saria, eta nik uste kasetari batentzat saririk ondine dana, laniz egitzi egunero, eta zure lana erostie jendik eta konsumitzia. Gero, danok zautze deu, telebistan ikuste deu, ise egunero, baina, bere tribukuk, bere ofizioko jendeak esautzeu loiteko zapatak entzez ditun gizona bezala. Zeuseatik izan beti prestor da holako. Pisket gexo, personalki esautze debenak, pentsatzen bere musikala zaletasune ezautuko debela, eta realare nola maite duen ezautuko debela, ezta? Bidaia, kronika, bideo, tweet eta hoxedanak aparte idazteko tarte bate hartzen du, betire, eta horten 2 liburu argitaratu ditu. Bat Universitate Oberta de Kataluniarekin, Gaza una de Mártires, deritzona, eta bestie Guerras de ayer y hoy, Ramon Lobo beste gerra kasetari batekin egin duna solasaldi bat jaso debe liburu baten, eta hori 5 bikoitza proiektu honen barrun zehatu du. Alepotik ontsi etorri berri da, lehen gaztine antzaun, eta baina hemen gabonetan eta flash horrekin agozean. Konta iguzu pixkete, azken egonaldi honetan ze topa duzun, zein dan egoera zure azken pertsepzizue Alepotik. Arratsaldeon, eskerrik asko. Benetan Alepotik asko dira etorri eta hau olako sala bat ikusi beteta, eskerrik asko etortzagatik eta olako tarte bat egiteagatik, ez da gai erreza. Orain egunero informatiboetan, zoritxarrez, Siria egunero azaltzen da gaur egun, orain dela 10 urteetzen azaltzen, Irakekin gertatu zen bezala, orain Siria daukegu egunero albisteetan, eta gertatu zen bezala, horretxe Alepo izan da nire azken bidaia. Pixkat azteko eta situatzeko bakarrik pare bat mapa ikusiko ditugu. Hau da, lehenengoa, Siria handia. Egite, ondo ikusten da ez, mapa hau. Gutxi gora bera, hemen dago Libano txiki-txikia. Ikusten duzu Beirut, eta Damasko oso gertu. Kotxez 2 ordu. Hori da gaur egun Siriako gobernuak kontrolpean duen muga bakarra. Ni Siriara joaten naiz, krisi hasi aurretik ere joaten nintzen, eta orain gerra hasi zenetik 2011 urtetik 25 aldiz jun naiz. Eta beti juten naiz gobernuaren bisadoarekin eta kotxez, Beirutetik Damaskora. Karretera, ez da barazorik, hemen nago, hori seinale honena da ez. Problemak daude Damaskotik kanpo. Hor sortu dira problema handienak hasieran, Homs,
hor erdian dagoena, izan zen Irautzaren, esango genuke gotorlekua, hor arazoak zeuden, poliki arazoak konpondu ziren Homsen, edo gobernuak berreskuratu zuen hiria, eta orain azkenengo albisteak datoz Alepotik. Alepo dago iparraldean. Ikusten duzu Alepotik muga, Kilis, hori Turkia da, hor 40 kilometroa besteik ez daude. Alepotik Turkiako mugara. Lehen, Damaskotik Alepora autopista nahiko txukun zegoen, 4 orduko bidaia zen errepidean, baina gaur egun egin behar da nahiko bide luzea, 10-12 ordu kotxez Alepora iristeko, eta azken astean gertatu dena da, gobernuak berreskuratu egin duela Aleporen kontrola. Sorpresa bat izan da, ez genuen espero hortain azkar izatea operazioa, eta benetan loteria izan zen egun horietan hor egotea, ez? Justo, egun gu iritsi ginen egun horretan, bukatu zen borroka Alepon, eta hori da, niri profesional bezala beti momentu politena izan da bakea, etortzen da momentua, bakea edo isiltasuna esango nuke, bakea ez. Baina, bai hemen, bai Gazan, horrelako gatazka daudenean, Beiruten, momentu batean bombak isiltzen dira, eta hori izaten da oso garrantzitsua, eta izan ere, azken asteak gertatu dena hori izan zen. Alepo, beste gauza bat, ulertzeko gaur egungo Siria duen egoera, esan dut, Libanoko da muga bakarra, hor daukazue Irakeko muga, ezkerrean Mosul, baita hori albistetan azaltzen da, Estatu Islamikoa bertan dagoelako, beste hiri bat importante gaur egun albistetan, Raqqa eta Mosul dira Estatu Islamikoaren gotorlekuak hemen, eta muga hori desagertu da, gaur egun ez dago mugarik, irekita dago, eta kalifa herriak, nolabait esango nuke, batu Siriako eta Irakeko provintziak. Eta iparraldean, Turkia. Nahiko situatzen gara pixket, Nahiko li igual dato gehiagila izateko, baina, bueno, ikusten duzuen bezala, irtera bakarra, irtera ofizial bakarra, Libano da, eta beste muga danak, gobernuak mugak aldu ditu, ez du kontrolatzen. Eta hau da, Alepo barruan egon den egoera pasadan aste arte. Hiria 2012 urtetik zatituta egon da. 2 zati. Izten Alepo, matxinoak, erreboltariak, muturreko talde islamistak, 100 talde, esango nukeni, ia kalez kale kontrol ezberdina zegoen. Oso zaila da jakitea zein zen talde fuertena, baina zatiketa garbia zen, aldi bat zegoen Western Arabako gobernuaren kontrolpean, eta beste hiri erdia matxinoen edo erreboltarien eskuetan. Eta gero, parte horretan, beste dibizio asko zeuden. Talde diferente, eta gero kurduak ere badaude iparraldean, beste auzo batekin, beraz, hiria zegoen zatituta. Normalean ikusten irudiak egun hauek dira txikizioaren irudiak, eta txikizioa daude matxinoen eskuetan egon den parte horretan. Zergatik? Matxinoak gotortu direlako kaleetan, kale eta auzo jende artean, eta gobernuak, Rusia eta Iranen laguntzaz, hartu duen estrategia izan da bombardaketa masiboarena. Hasieran, krisi hasi zenetik, armada joaten zen auzo borrokatzen, kalez kale bat tiroketa zeuden, borroka txikiak, baina normalean hori oso zaila da, horrelako 2 milioi biztanleko hiri bat hola garritzea kalez kaleia ezinezkoa da. Orduan aldatu zuten estrategia eta hasi ziren bombardaketa masiboak, setioak eta bombardaketa masiboak. Eta horrela irabazi dute ez bakarrik Alepon, baizik eta Homsen eta Damasko inguruan ere borroka horrela da. Ez da borrokatzen ja kalez kale. Borroka da setioa, bombardaketa masiboak eta orduan matxinoak irtetzen dira. Eta horregatik dago horrelako txikizioa, ez? Bakarrik airez egindako erasoak normalean oso imaginago zen olako kaltizatzen, ez? Hau izan da, orain arte egon den zatiketa, 2 milioi biztanleko hiri bat, zatituta, 2 zati, hori da Donosti batean, Gros, auzoa matxinoen
eskuetan egotea eta alde zaharra gobernuaren kontrolpean. Gobernuaren kontrolpean egon den zona horretan, uniondik unibertsitatea lanean dago, eskolak, noski, ez dago argindarrik, ez dago urik, zerbitzuak oso txarrak dira, gerran daudelako eta beste aldetik ere etengabe morteroak erortzen direlako, baina beste aldean txikizi baiaia erabatekoa da, ez? Eta hori da izuzen ere informatiboetan indar gehien hartu azaldu dena. Bueno, bi mapa hauek, lehen Siriana, beste Alepokoa, eta hori da gutxi gora bera egun hauetan topatu duguna eta batzu diote Alepo dela gure belaunaldiko Gernika eta gure aurrean gertatzen nahi da, gaina gaur egungo medio teknologiko hauekin danak enteratzen gehala, baina ez dugula ezer egiten. Baina nire iruditu dauket garai baten errexo zala, txarrak, onak, enemigu zeinetzan, oin zure arerio dana, bihar igual zure laguna da, eta segun petrolioa berba hau ez dakit zer dan, eta oso korapilotxu da, ez dakit ulertzeko gai gehan, ze gaina aiatzen den informazioa igual mosaiko bezala aiatzen zaigu, eta nik aldetuko nizuke, galdera potola ez, badago helburu bat, badago agenda bat, ze emateu anabaza badaola eta hemen bakoitzak hori aldatzen dikuste posizio baino konspirazioen teoriak eta jarraituten badago agenda bat norbaitek badauka hirugarren mundu gerra delako honen helburu zein dan. Bertan, Sirian arazoa ez daudela agenda bat, daude 2000 agenda. Alde batetik, bi bloke handi daude, gobernua eta oposizioa esango nuke. Gobernuak Errusia eta Iranen babesa lortu du gerra hasieratik, eta oposizioa berriz gure babesa, ez nerea, baizik eta gure gobernuen edo mendebaldeko gobernuen babes totala hasieratik. Ezagutu gabe zein zegoen oposizio horretan, babes totala nantzaio horri, estatu batuen babesa, eta Golfoko monarkien babesa. Hori da bi bloke handiak. Orduan, bi bloke asuntu da agenda diferente daudela. Alde batetik dago gatazka politiko bat, esango nuke, edo txoke bat, gerra hotza bukatu zenetik lehen aldiz. Ikusten dugu Errusia eta Estatu Batuak lurralde berean borrokatzen. Eta gero dago baita agenda religioso oso garrantzitsua, dago Iran alde batean Xien aldeko borroka egiten eta Golfoko herriak daude Siriako gehiengo suniaren alde borrokatzen. Eta ezaztu Sirian gehiengoa sunia dela, baino agintea gutxiengo Xien eskuetan dagoela. Nolabait desoreka garbia dago baita erlijioaren aldetik, eta horrek ez orain bakarrik. Hafez al-Assaden, Bashar al-Assaden aitaren garaian ere arazoak egon ziren horregatik, eta nahia musulmanak baita galera irten ziren, protestatzera eta irautza egitera. Orduan, Sirian arazo handiena da, edo argazki ez dago oso garbi, bereziki bi dimensio daudelako, politikoa eta beste erlijiosoa, eta bi borroka hauek oso bizirik daude eta agenda diferente daude, Baina ez da artifizialki bultzatu hori, erlijioaren talka hori ez nahi, eta ondala 5 urte Sirian nahiko paketxu bizi ziren, eta esaten dutenek bertakoek, egosein kuadriatan honek esun musulman bat, kristau bat, eta bakean bizi omen ziren, ez da egiten, baina ez da igual artifizialki bultzatutako zera bat. Hasieran manifestazioak hasi zirenean Sirian, guri etziguten baimenik eman Siriara joateko urtebete egon ginen zai baimena lortzeko ordu ni hasieraz nuen ikusi. Eta Sirian ikasi dut, ni Sirian bakarrik informatzen dut, zozer ikusten baldin badut, informatzen dut horri buruz, bestelak, esan duzun bezala, konspirazio teoria daude egunero eta era guztietako teoriak, baina bai, noski, kanpotik, kanpoko eragina erabatekoa da, alde batean eta bestean. Bashar al-Assad presidentea gobernuan dago oraindik Iranen eta Errusiaren laguntza duelako,
eta opositorek orain arte esateterako Alepon egon dira borrokatzen, Turkiako laguntza izan dutelako, laguntza hori moztu denean Alepo galdu dute, izan da matematiko, eta oposizioan ere Jordaniako mugan eta Israelgo mugan indarra baldin badute, da Israelgo eta Jordaniaren babesa dutelako. Kanpotik datorren laguntza erabakigarria da, ez? Eta gerra honetan garbi gelditu da Errusia eta Iran oso lagun serioa direla, ez? Eta gerra hasieratik babes politikoa eta militarra erabatekoa izan dela. Baina gure aldetik ez da Europak izan duen jarrera edo Estatu Batuen jarrera oso aldakorra izan da, ez? Hasieratik joan dira aldatzen, gaur talde bati ematen zuten babesa, hurrengo gunean beste bati, ez dakitein oso ondo zenolako taldeak babestu, beti oposizio moderatuaren bila ibili dira, baina azkenean 5 urteren ondoren garbi gelditu da opositoren artean indar garrantzitsuena muturreko islamistena dela, ez? Ez daude gaur egun errebindikazio nagusiak errebindikazio erlijiosoak dira. Hori da Sirian dagoen oposizioa gaur egun. Eta atzerrian dagoen oposizioak ez du indarrik. Askotan ni Turkian bildu naiz opositorekin, Jordanian ikusi ditut baita, baina opositoreek ez dute indarra, gero beraien mezua Sirian ezakit eragin minimo bat izateko, ez? Orain ahots bakarra Sirian presidentarena, ez dago, beste aldean ez dago ahots bat. Argi dago norbaitek moderatu ez aparte, terroristak edo muturreko horiek finantziatzen ditula, ez? Eta batzu gaina onartu dute, ez? Eta hola ez dago soluzionatzerik, esaten dutenak kontra dodenak, beste aldetik finantziatzen badute, ez dakize, beste helburu bat ediko dutela, Iran, akaso, ez dakit. Ez, helburu bakarra hasieratik, agenda bakarra izan da presidente botatzea, kanporatzea, Bashar al-Assad kentzea, baina hori Iraken ere gertatu zen 2003 urtean, helburu bakarra Saddam Hussein kentzea zen, eta gero zer etorri da. Libian, helburu bakarra Muammar Gaddafi kentzea zen, eta gero zen izan da, Sirian hasierako parametro, hasierako eskema gauza bera zen, Bashar al-Assad kendu eta gero ikusiko dugu, baina zer gertatu da, al-Assadek lortu duela babes importante bat, bereziki babes militar oso importantea eta babes horri esker agintean da oraindik, baina noski, bai alde batean eta bestean interesak daude, agendak daude, eta esan duzun bezala, garbi dago opositoren artean gaur egun sortu diren taldeak edo talde terrorismoa erabiltzen dutela borrokatzeko, Fatah al-Sham da Al-Qaeda esate baterako, edo Estatu Islamikoa sortu duen kalifarrian ere erabiltzen dituzten baliabideak eta terroristak dira, eta mendebaldeko eta golfoko babesa izan dute, hori garbia da. Maila politiko hori eta maila religioso horrez gai, bada, ekonomiko bat ere, ez? Konflikto honetan pentsatzen dut. Energi-iturriak estrategiko die, armagintza negozioa ere, ze bestela, zeatik ez dira guten Afrikako beste herrialde batzutara, tirano daudena. Baldin bada, presidentea derrokatzea ez deritze, hori, altzakixe daukazu mundu osun. Baina justo da zona hontan beti eta... Ekialde hurbilan ezin da ulertu gerra edo gatazka bat, ez baldin badugu kontuan hartzen Israel hor dagoela, ez? Lehentasuna Israelen segurtasuna da, Siria teknikoki Israelekin gerran dago oraindik, eta gaur egungo egoera esate baterako Israelentzat oso erosoa da, ez? Bere etxai nagusietako bat, barruko gerra dauka, barruko arazoak ditu, orduan Siriatik jasotzen duen mehatxua jaitsi egin da, hori alde batetik. Baina gero bestaldetik ere rekursoak beti daude, mai gainean. Eta Sirian gaza dago, petrolio poltsa importanteak daude. Noski, gerra da negozio bat, negozio itzela. Eta gaur egun Siria bihurtu da tablero bat. Eta hor
munduko potentziak eta eskualdeko potentziak ari dira bere partida eta bere fitxak mugitzen, baina ez dakigu zer etorriko den, eta azken bereziki segurtasuna ez baldin bada hobetzen, gertatuko da Iraken bezala. Hasiera batean, Amerikarrak joan zirenean, denok pentsatzen genuen zergatik joan ziren. Irakeko petrolea lapurtzea. Ni egon naiz 5-6 aldiz basoran, eta ez dago Estatu Batuetako konpainia bat. Segurtasuna ez dagoelako eta ezin dalako lan egin. Orduan zein daude lanean? Txinatarrak eta Rusiarrak. Eta hemen gauza bera gertatuko da, ez baldin bada estabilidade minimo bat, segurtasun minimo bat, oso zaila izango da lan egitea eta baliabide horiek esplotatzea behar den bezala. Bueno, urrutiko gatazka bezala ikusten ditugu askotan, baina, claro, ude honetatik aurrera gehien bat, baina aurretik ere, errefuxiao gehiago tejoka hasi die, eta hortxe dauzkagu milioika errefuxiao, asko siriarrak. Zirut zaitzu, Europak ematen nahidan erantzune, eta tablero hortan, horiek importantik izatea beti partidatan, gu gizarte bezala gure reakzioetaz zer reflexio jesu. Galdera honi laguntzeko jarriko ditugu irudi batzuk, eskuzuet, hola, txate aspertuko olako batzuekin eta ikusiko duzuen nondik heltzen dira siriarrak. Bueno, irudi bideoak hau edie, pasan astean ateratako irudiak eta bideoak, eta azalduko da, ikusiko duzuen nola gelditu da Alepo bezalako hiri bat, ez? Normala da, Siriatik gaur egun alde egitea, normala da. Gerra hasi aurretik 22 milioi biztanleko herrialdea zen, gaur egun Siria barruan 6 milio lagun desplazatu egin dira. Siria barruan. Zenbat daude kanpoan? Ez dakigu, ze zenbakia, ze zenbat dauden, ez? Baina ni, ez dakit nire kasuan mintzat horrelako gerra bat tokatu ezkero ni mugituko nintzen. Eta zein izan da gure erantzuna? Gaur egun Siriar gehienak Turkian, Jordanian eta Libanon daude. Eta Iraken daude, uste 500.000 lagun. Imagino zenbat daude Espainian, zenbat daude Europa mailan, Alemaniak kenduta beste gobernuen erantzuna oso makala izan da, bereziki kontuan hartuta zenolako gatazka da. Ari gara hitz egiten, azken urteotan egon den krisi humanitario handienari buruz. Eta erantzuna ez da egon, niretzat bere egon behartzen tokian. Eta hartu den neurri importantena Brusela mailan, Europa mailan, izan da Turkiarekin adostutako ituna. Eta itun hori izan da bakarrik arresi diplomatiko bat jartzea. Hau da, Siriarrak hartu eta Turkiara bueltatu. Edo Turkiari dirua pagatu Siriarrek eremuetan izateko. Hori izan da hartu den neurri bakarra. Beraz, hori neurri temporala bezala ondo dago. Zenbakiak eta estatistikak kuadratzeko agian ondo egon da, eta emigrazioa gelditu da, noski. Baina luzera begira ez da nahikoa. Eta gerra luzera da. Alepoko borroka bukatu da, baina orain Siria oraindik berreskuratzeko urteak behar dira. Eta inguruko herrialde islamiar aberats hauek baina finantziatzen egon dinak gerra hau, zeatik ez dituzte hartu bere erligiokide eta anaia dienak? Jendea juten da Turkiatik Balkanetaraino Alemanira, eta zeatik ez da juten Katarrea. Normala, jendea nahi du Europara etorri, edo Amerika edo Kanada. Hemendik inoriz diotentzun, Rusiara nahi du lagun, edo Txina, edo Saudi Arabiara. Ez dakit zergatik, igual ametsa edo irudi ideala izango dute komunikabideagatik, edo ez dakit zergatik. Baina ni pasaran dudaran egin nuen ruta osoa Balkanetatik, eta amets bakarra Alemania zen. Eta ni jendeari esaten nion lagun asko, Siriatik irtendako lagunei esaten nion, saiatu igual Espainiako hiri txiki batean, edo hiri ertain batean, ez, Alemania eta Suizia, etzegon besterik, hori izan helburu garbia. Eta jende asko, heltzen zen Marrokosetik, heltzen zen Espainiara, Sevillan gelditzen ziren, Andaluzian ez dakize babestokietan, eta handik autobusak irtetzen ziren Alemaniara. Zergatik? Ez dakit.
baina behintzat golfotik jaso dituzten laguntzak edo kondizioak oso gorrak dira, esatuak lortzeko. Han dagoen emigrazio bakarra da emigrazio ekonomikoa. Golfon egoteko, bizitzeko, berdin da siriarra izatea, musulmana edo han jendea joaten da lanera, epe konkreto batera eta fuera. Eta normalean han ekialde hurbileko ametsa handiena da Europara etortzea. Eta atea ireki zenean, ikusi genuen nola etorri ziren. Oso kurioso izan zen, udara hortan ni harrituta gelditu nintzen. Damaskon nengoen, bapatean gobernuak pasaporteak ematen zituen. Hasierako 4 urteetan ezinezkoa zen, siger batentzat pasaporte bat lortzea oso zaila zen. Bapatean pasaporteak zeuden. Bapatean dolarrak erosteko aukera zuten. Hori ere berria. Beti oso kontrolatuta egon da dolarra. Eta bapatean Turkiak mugak ez zituen zaintzen. Muga libre gelditu zen. Orduan Damaskotik zuden bidaiak antolatuak. Damaskotik irten Beirutea jun, Beirutetik Tripoli eta Tripoli barkoz Turkiara. Dana legala, dana ondo antolatuta, eta gero hori bai, Turkiatik Europa, salto hori, azkenengo saltoa, hori zen, azken salto ilegala, ez? Baina hori gertau zen, joan den udara. Zergatik, hor daude ez, mahai gainean baita konspirazio teoriak, eta Erdoganek nola mobitu ditu fitxak ere Europa batasunarekin, teoria asko daude, baina bai, gertatu zen egun batetik bestera. Eta lehenengo sorpresa handiena izan zen siriarrentzat, ez? Bapatean mugak irekita zeuden. Zeuk esan duzu, gerra negozizioa da, eta Espainia da negozizio hortan punta-puntako herrialde bat, salmentan eta zerkuntan, armak egiten. Eta naiz da gogorra egiten zaigun martxa Euskal Herrixek badu hor bere partie, eta Espainia mailan 3. provintzia, osea, autonomizia da arma egintzan. Gaina azken hamarkadan 100 igo hemen da armen salmenta. Gu beti pakin alde eta pake prozesuak eta olako hitzekin jartute dugu eta nahiko buru kantzazio dauzkegu horrekin, baina bine ez dugu planteatzen ez dugu eusten problema honi. Zuk uste agenda politikoen hemen badagoela hau, bakarrik dago negozioekiko eta... Bai, pentsatzen dut negozio dela besterik ez dut ikusten ezakit hemendik, kanpotik ikusita Europa pisua galdu du, ekialde hurbilean, ikaragarri, eta Espainia zer esanik ez. Ez dut uste dala aktore bat gaur egun eragin importante bat duenik esateko gatazka bat piztuko den edo gatazka bat bultzatzeko negozio hutsa besterik ez. Eta negozioekin segute, ontxe Trumpen gobernuk, Rex Tillerson, izen dago monberremendu zea bezala, kanpo harremanetarako zea bezala. Horrek nola aldako ExxonMobileko izateaz gain, Rusiakin nahiko kontaktu ukidu. Aurre ikusi daiteke nola aldauleken panorama zea honek, izendapen honek eta gobernu berri honek? Bueno, Trump da urrengo pertsonai, urrengo urteko pertsonai esango nuke garrantzitsuena, danok gaude bere agendaren zain. Asko entzun dugu, gauza asko, baina oraindik ez dakigu zenolako politika izango duen mundu mailan. Eta noski, toki askotan Trumpen politika, atzerri politika izango du eragin ekonomikoa, baina normalean estatu batuen atzerri politikak ekialde hurbilean baita eragin militarra izaten du, zenolako ikusi dugu gertatu zen George Bushekin, esateterako, zenolako aldaketa izan da Barack Obamarekin, nola kendu ditu tropak, zer gertatuko da orain, Trumpekin. Galdera hori dako buruan. Esan behar da, beldurra dela nagusi, Israelen kenduta, beste herrialde guztietan ni kezka hori somatu dut, jendea ez daki oso ondo zenolako politika eramango du aurrera, baina Israelen esateterako oso gustora daude. Eta pentsatzen dute izango dela benetan Israelen politika eta estrategia babestuko duen presidentea bengo zeldu dela eta
Orduan, ekiak beste herrialdetan, noski, batentzat ona baldin bada, besteentzat txarra izango da, ez? Baina hori ikusi egin behar, oraindik zaila da, jakitea Trumpek zer egingo duen. Ez dut uste tropak itzuliko direnik. Barack Obamak ezarritako lerro gorriak ez dut uste Amerikarrak bueltatuko direla Iraken edo Afganistanen egon ziren bezala, baina batek daki, ez? Gaina beste taktika batzu dituzte, ez? Bertako berria oraindu, o drona bidali, tropa ja, igual, gehatu da pixkate hori mendeko gerrarako. Bueno, esan dut, Obamak tropak atera ditu, baina Obamak izan duen dronak edo tripulaziorik gabeko abioien erasoak bikoiztu, irikoiztu, ez dakit, baina izan da, bai, orain arte Estatu Batutako administrazioak egin dituen eraso kopuru altuena urte hauetan izan da, ez? Bereziki Pakistan, Yemen, holako tokietan eraso asko izan dira, Bueno, hau, betiko kontua izan da ekialde hurbileko gatazkan asunto hau, eta luzeako kontua esaten duzu, baite, sinisten dugu. Gervasio Sánchez, fotokasetariak, esateu, gatazka bat ez dela bukatzen, azken ondorizue sendatzean arte edo konpontzen den arte. Esan fosa bat ez dakize edo zer. Ados zaude baieztapen horrekin? Osa, ez da bukatzen? Bere eragin ditu ondorizuk danak sendatu edo konpontzen dien arte. Bueno, Gervasio da, San Gervasio, zakit ezagutzen zuen, Gervasio da oso buru horra eta beti gai bati eusten dionin, beti bukatu arte hortxe goten da, ez? Gai horren atzetik urteak eta urteak argazkilari honek egiten duen proiektuak izaten dira igual 20 urterako, ez? Nire lana diferente da. Normalean izaten da breaking, astebeteko lana edo 10 egun, gero gustatzen zait beti bueltatzea, ez? Baina diferente da, baina noski. Berak eskarmentu handiko kazetaria da, ni 10 urte besterik ez ditut egin oraindik, esango dizut hemendik 10 urtera, baina bai, gauza bera pentsatzen dut, ez? Gatazkak askotan bereziki komunikabideetan gaur egun informazioa oso azkar doa. Gaur gaude astebete hitz egiten Alepori buruz eta fijatzen baldin bazarete azkenengo egun hauetan Alepo ez da azaltzen komunikabidetan, gero hurrengo astean jarriko da modan beste hiri bat edo oso azkar doa dana, baina noski gatazka eta gatazka horien ondorioak antxe daude, bizirik daude, eta guretzat ere gure lanerako oso parte importantea da. Hortaz galdetu behar nizun, ez? Askotan, batekotasun hortan eta presa horrekin, askotan foku jartzen da krisi humanitarioan eta horako bombardaketa, bumeak, ez dakik horako gauzetan, baina igual ez daukagu ez testu ingururik, ez dakigu ez bertako realidade nolako dan, dana hori, flash bezala iritsi zaizkigu. Ez da, saturazio horrek ez du desinformazioen zea berdina eukiko, guregan? Informazioa egon badago. Nahi duena informazioa jaso, gaur egun, interneten, ondo ibilezkero, ondo manejatu ezkero iturriak egon badaude, gaur egun. Eta gaur egun zentsurarik ez dago. Ezin da material bat zentsuratu. Gertatu da esate bateko Sirian egon diren kazetarien hilketekin. Beti eztabaida bera zegoen redakzioetan, irudiak eman behar dire, ez eman, Estatu Islamikoak hasieran buruak mozten zituen, eta bideo hori, material hori dana gaur egun sarean dago. Igual telebista kate batek ez du emango, baina ikusi nahi duenak, 2 klik eman eta ikusiko du, hori hor dago. Beraz, informazioa egon badago. Informazioekin batera, propaganda ere izugarri, bereziki hemen. Ekialde hurbilean, Estatu Islamikoarekin, Kalifa herriarekin ikusi dugun bezala, zenolako iturriak egon dira orain arte, azken 2 urte hauetan. Talde berak ematen duen propaganda, inteligentzia zerbitzuak ematen dituzten informeak, baita propaganda, edo bestela, lekukoak handik irtetzen direna, lekukoek kontatzen dutena, ez dago besterik 3 iturri hori daude, eta egon gara periodikoak eta telebistak betetzen, Kalifarriari buruz hitz egiten, ez dakize. Informazio egon badago, baina jakin behar da ondo nora joan eta gaur egun niretzat editorearen lana oso importantea da komunikabide batean.
gu kanpoan gaude, gure lana egiten dugu, askotan momentuko lana, presakin, azkar, telebistarekin nahi ez pentsatzen, gaur egungo bideoak minutu bateko bideoak dira. Euskal Telebistan ez dautarko minutu bat, minutu 20, hori da, dana, alepo kontatzeko. Telezinkon, 30 segundu edo 40 segundu. Eta gutxi gora bera, poliki ari gara Telecinco duen formatoa kopiatzen. Zergatik, zenbaki honak dituelako, eta katedanak ari dira modelo hori datzen. Informazioa luzatu garen igual gai gutxi hartu beharrean eta gai horiek ondo landu beharrean, orain gaur egungo formatoa edo modan dagoena da, esan duzuna, ez? Fast food bezala, fast information. Informatibo batean, 40 segunduko, ez dakiz zenbat esartu, ez? Bukatzen da informatiboa eta esatu zego, zer ikusi du. Honi askotan sensazio hori, ez dakitzu. Gara nahazuta, bai. Baina gero eguraldixek ordu erdiko. Ordu erdiek eta kirola. Eta oso importantea. Eta baina hori egunkarietan ere gauza bera gertatzen da. Telebistan egin nabaritzen da, inpaktua ere indartsua delako, ez? Baina bai, bukatzen da informatiboa eta batean hasten da eguraldia ordu erdi bat. Eta ez kendu, Eta zure esperientzian 10 urteko, 11 urteko ibilbide honetan, asko aldauda lanetiko baldintzak, zuen kredibilidadie, nola ikustezu zure ofizizioa? Ni nire lana defendatuko dut, ofizioa defenditzea gaur egun, ez dakit. Gainera gu freelance bezala edo gure kabuz mugitzen garen kazetariok, ni nire azkenean gu egin behar dugu baita gure izena landu, gure marka landu, komi artean, handituguen baldintza honenak lortu komunikabideekin, baina oso zaila da, ez gauza bat da, komunikabidea handi batentzat, bereziki olako gatazka batean, ez da gauza bera New York Times edo BBC egotea edo Euskal Telebistan egotea, ez? Baita presioa diferentea da, eta hori ere guretzat ona da, nire aldetik, ni ez nuke esango erosoa, baina zen dizut presioa diferente dela. Normalean, ekialde hurbilean, estatu batuetako eta erresuma batuko komunikabideek dute presio handiena. Ministerioen aldetik eta bar, eta baiketak egon direnean ere ikusi dugu zer gertatu da hango kazetariekin eta zer gertatu da Espainiako edo Italia edo Frantziako kazetariekin, ez? Tratamentu ere da guztiz diferentea eta presioa ere. Egiteko presioa oso diferentea. Nire kasuan ni oso pozik nago. Azken amartu hauetan honez lanean beti komunikabide berdinekin gutxi gora bera, tartin behin egiten ditu kolaborazioak kanpoko komunikabideekin baita, hori ere askotan puntazo bat izaten da, ez? Zoritzena New York Timesen ikustean edo Univision edo olako tokietan, baina beti burua zentrauta eta jakinda hau oso erreza dela breaking potente Alepon egon nahi zenean, orduan bai, telefonoa dago eta orduan denek daitzen dizute esateko hau egingo, zuzeneko asalduko edo bestea, orduan oso erreza da, hau da eguneroko lana, astero egin behar da lana, eta orduan normalen komunikabide gehienak ez dira akordatzen, orduan olako momentutan ere bere txikitasunean ni asko apreziatzen dut, Euskal Telebistak duen, Euskal Telebistatik jaso dudan babesa edo Bocentotik jaso dudan babesa, jakin behar da nunt zauden eta trato hona jasotzen baldin baduzu baita enpresetatik, zu ere erantzun honena ematen, ez? Eta desberdin planteatzen duzu zure lana Bocento o pribatu bat, EITB, telebista erakunde publiko bat, edo bost WCAri proiektu independiente diferente, o oinarrixet beti da? Edukia baino diferente da formatoa. Gauza bada telebistarako gai bat lantzea eta beste gauza bada periodikorako. Eduki aldetik ez dut arazo handirik izan, Israel eta Palestinaren gatazkak enduta, hor bai beti, baina komunikabide baino izaten da pertsona. Segun zen dago beste aldean, hor gatazka hori da Real Madrid eta Barça edo Atleti Reala bezala, dana kamisetakin, eta askotan erredakzioan dagoen pertsona ez du kontuan hartzen nian bizi naizela, eta hori ere faktor importante dela,
baina hori kenduta edukialdetik ez dut arazo handirik izan. Normalean presio handiena komunikabideetan dago beti gai lokaletan. Zuek egontzeate lokala egiten, eta udaletxeak, diputazioa, Eusko Jaurlaritza edo Espainiako gobernuak, senatua, hor dago presio handiena. Nazioarteko gaietan oso zaila da horrelako presio jasotzea, suni eta xien arteko gatazka hauetan oso zaila da kaleko presioa jasotzea edo politikarien presioa jasotzea. Agian momentu puntualetan, akordatzen esateko Espainiako armada kanpoan zegoenean, Iraken eta Afganistanen, orduan bai, segun zenolako informazioetan, hor bat zegoen ministeriotik presio puntu indartsua, nolai informazioa mozteko edo gure baimenak ez emateko, baina bestela gure gaietan ni behintzat ez dut sentitzen horrelako presio berezi bat, Baina hori bai, formatoak oso diferentea. Eta hori berria izan da, ni beti egunkarien idazten nuen, gaur egun telebista egin behar da, bizitzeko, kazetaritzi bizitzeko telebista beharrezkoa da, eta oso polita izan da. Oraindik ni bakarrik egiten du lan, nire kamarakin, nik editatzen dut, eta ni bakarrik joaten naiz beti, ez dut kamara bat nirekin. Eta horrek ere bultzatzen, nolabait beti lehen periodiko baten baldin bat zaude eta atentatu bat baldin badago zure hoteletik gertu, periodikoan baldin bat zaude askotan hotelean gelditzen zara, baina telebistarekin irudiak behar dira. Eta orduan telebista izan da beretzat oso komplemento aberasgarria, lanerako. Eta jotentzean deko isetan, badukezu kontaktu bat, fixero hauetako bat, edo benetan bakarri zure Ez, noski, ni taldean beti egiten dut, beti esate bateko, hau edien Mosulgo irudiak, edo lehen Aleporenak, horrelako tokietan lan egiteko, nolabait, interprete bat baino behar da, benetan fixer bat edo esan nuke pertsona bat dakinean nola joan bereziki estrangero batekin, nola joan eta bereziki nola ez joan. Eta bai, beti daukazu pertsona bat, konfiantzazko pertsona bat edo askotan konduktore hon bat. Horrelako nahi logistika asko gustatzen zait, juntoki batea beti hotel bera aukeratzen dut. Normalean gu segurtasun kurso, segurtasuna gure lanean segurtasunez egiteko kursoak egiten ditugu, Espainiako armadak egiten du bat, Erresuma Batuko armadak, kurso asko egin ditut. Eta gero konturatu naiz, beti gauza bera egiten dudala eta kurso horietan esan didaten kontrakoa. Beti esaten ziguten, egunero aldatu, ez gun jatetxez aldatu, edo ez erabili beti kotxegera, edo txoferraz, ni beti jatetxe bat, azpeti bezala, beti kafetei batea, hemen nolabait bertan dudan egunerokotasunea baita eramaten dut gatazkara. Eta horrek ere sortzen du konfiantza bat, eta niri segurtasuna ematen dit. Askotan segurtasuna, barruan sentitu inbar duzu sensazioa, ez kanpotik ikusita ni beldur gehiago pasatzen dut, barrutik ikusita baina. Eta nola gestionatzen zugu bildurra, pentsatzen bildurre pasako zura, olako bombardaketetan eta olako lekutan, edo segun segendekin kursatzen zean, nola gestionatzen da hori? Beldurra gestionatzen da normalean gauero, lana bukatzen duzunean, estres puntu hori lasaitzen denean, bidalketa egiten duzun momentu horretan, kronika bat, periodikoko kronika bat, bidaltzen da oso azkar, klik bat eta artxiboa heldu da. Baina telebistako bideo bat bidaltzea askotan orduak behar dira, orduak. Orduan momentu hori izten denean, estresa jaisten da momentuan, orduan hasten zapetxatzen, nun egon nahi zen, zer egin duan, nun sartu nahi zen, zer da hau, noiz irtengo nahi zen hemendik, nola irtengo gara hemendik, baina, klaro, beldurra hortxe dago gainean, beti dago beldurra, baina azkenean baita gure lana da. Eta ni nahiko alde hortan oso kazetari segurola izan naiz beti, asko neurtu dut, eta orain arte beldurra noski pasatu dut, baina ondo gestionatu dut, eta horrek ez dit, nolabait,
koberturak ez ditut inoiz utzi, beti bukatu dela lana. Eta beldurrez aparte, ikusitakoa, usaindutakoa, sentitutako horiek, utzitako espantu hori, nola uztartzezu gero bizimolu normal bat, zure etxin, erosketak egutuzu, eta, zala zaie, irrealidade hoxek batean mati. Hoin errezago ematen du. Lehen asko, normalen ni egon naiz 8-9 urte joan datortzen, ez? Joan datortzen da zaiago zen. Orain familia daukat Jerusalemen erekin, orduan olako viaje bat bukatzen duzunean etxea joan, eta lehenengo gauza umeak hartu eta ez dago zu denborari pentsatzeko. Umeak hartu, parkea jaitsi eta saiatzen zara beti normaltasunez bizitzen, Eta gainera konturatzen zera, hau hemen daukagun momentu hau oso berezia dela, ez? Honea etorri eta ni nire lanari buruz hitz egin, hau normalean ez zait gertatzen. Ona da, Normalean ez eskuten etxea eta ez nezazten, txoferra ez dakiz gertatu zait, bestea, jendea aspertu egiten da, edo ez dakizu ere ez dakizu ondo neurtzen. Martzara publiko batekin edo lagun batekin edo zaila da neurtzea. Baina bai, askotan ona da, hitz egitea eta kontatzea, baina gu ez gara superheroiak. Superheroiak dira hor bizi direnak, ez? Gu azkenean pasaporte daukagu, diru daukagu, enpresa bat daukagu atzetik edo seguru bat daukagu guri zeozer gertatzen baldin bat gure familiari zeozer laguntzeko, baina hor bizi direnak hor bai direla superheroiak, eta horregatik irtetzen dira. Eta Jerusalenen bizitzean ez, horre horiek, barrune horiek, eman dizu beste perspektiba bat bertan dagoen gatazka egoeratik edo, nola bizi dezu? Jerusalem da munduko hiri politena, hasteko, eta interesgarrenea. Ez dakit hemen Donostiaren dena dagoa da ez, baina Azpeitean mordue, baina ez, Jerusalem ni beti da nire nuen. Hori bai zela nire ametsa, eta lortu arte, hortxean ez lanean, eta lortu dut. 2 urte egin ditugu, orain espero dut beste 20, ez dakizen bat, baina bai, noski laguntzen dizu. Gatazkaren beste perspektiba bat lortzen duzu, eta kasu honetan, fasezka ez, joaten zara ez, hasieran alde bat da gaiztue, eta beste aldea da ona, ez duzu beste kriterio horiek hortxe daude ez, txuriak eta beltzak, gero joaten zara pixkat aldatzen, matizak sartzen dira, eta orduan matiz horiek hasten diren momentuan, orduan benetan ari zara ulertzen, ez, gertatzen da. Baina noski, bertan bizitzea oso diferentea da, eta bereziki familia barruan izatea guztiz diferentea, ikusten duzu beste perspektiba batekin, Lehen, beti pentsatzen nuen bagarria lehertzen den, hau momentu batin, haber hemen tokatzen zaren gainea, kubritzeko. Baina gauria pentsatzen, hobe, bizket, basaitza, bintzak Jerusalemen, eta orain arte jasateko, egoera, gerra amaituta dago. Alde batek irabazi du gerra, eta beste aldea guztiz zatituta dago. Palestinarren artean batasuna lortu arte, Palestinak ez du etorkizunik. Gaur egun ari gara hitz egiten 2 estatuei buruz, baina gaur egun 3 estatua izango ziren, Porque Gaza eta Ramalaren artean ez dago harremanik. Hamasen etxai garrantzitsuena ez da Israel. Da Fatah, eta Fatahen etxai nagusia ez da Israel, da Hamas. Hori egoera esango nuke perfektoa dela, Israelentzat, Palestinarren artean lortu duen zatiketa erabatekoa da, eta hori konpondu arte ez dago zer eginik, ez dago gatazka. Lehenengo gauza ni beti esaten dien lagun palestinarrei, batasun minimo bat lortu arte, ez dut esan nahia batasun gobernua, batasun minimo bat lortu arte, eta hori jendearen artean posible da, baina politikarien artean ez da posible. Gaur egungo politikarien artean. Oso ondo ekin nahi da gauza, bere... Israelek egin du lan oso ondo. Bere lana, zen dut, oso profesionalak dira, eta egin dute proiektua oso ondo, okupazioak aurten, urrengo astean, 50 urte beteko ditu, ia 600.000 kolono daude, ia 200 kolonia, inork ez du geldituko. Kanpotik ez baldin bada gelditzen, barruan ez da geldituko hori, ez?
eta garai batin sortu ziren kibutz eta ez dakit beste perspektiba sozialista hori gaur egun guztiz amets sionista beste erabatekoa da, ez? Eta gaur egungo kibutz berriak koloniak dira. Eta gaztetxoak Australiatik, Estatu Batuetatik datozen judu berriak denek koloniara joan nahi dute. Orduan modeloa arrakastatxua da eta luzera joko du, ez? Kanpotik ez baldin bada mozten, ez da moztuko. Eta atzo, eren egun, ez da egin noiz bizin daiten, Nazio Batuen erakundeak onartu resoluzio berri horrek, esateguna ezin debena gehiago okupau eta bere ala denberdebela, eta Estatu Batuak bere abstentzioakin lagundu dena zehatzea, horrek aldauko du zerbait, edo gauza hauek Israelentzadia oztopo txiki bat? Hori, resoluzio horrek ezak inolako eraginik. Resoluzio bat oso simbolikoa, Barack Obamak eman duen azken Netanyahuri utzi dion azken oparia izan delako, baina simbolikoa da besterik ez. Okupazioa gelditzeko erresoluzioak baino behar dira neurri praktikoak. Boikota esate baterako edo zigor politikoak, era askotako neurri daude, ez? Baina, Nazio Batuetatik hartzen diren erresoluzioak aspaldi ez dute eraginik, ez? Oso simbolikoa izan da, baina hitzak besterik ez. Eta zuko inbexo ezautzen dezula, barruan badago disidentziak, badago judutar jendea honen kontra, egongo da, baina esan ez ze pixo dauke disidentzia horrek edo. Azken hauteskundetan egon diren emaitzak oso garbiak dira, ez? Gaur egungo Meretz edo ezkerraldeko indar bakarrak gutxiengo minoritarioa da, ez? Ez du gitarrik. Ekialde hurbila osoan zehar gertatzen den bezala, Israelen ere, indar erlijiosoek indarra hartu dute, eta gaur egun agintean dagoen gobernua guztiz muturreko ultraeskuindarra dela eta erlijiosoa. Judua, ez musulmana, beste tokietan bezala, baino ideologikoki ultraeskuindarra eta oso erlijiosoa. Orduan palestinoek nazioarteko komunitatearen dependitze pixka bat, nahi badute zerbait egin nazioarteko komunitatean, baina pixka bat astuta dagoia zea hau, ezta? Ez normala, gaur egun dagoen gatazka nivela oso indartsua da, ez? Daukagu Kalifarria, daukagu Estatu Islamikoa, Siriako gerra, Irakeko gerra, gaur egun palestinarren eta Israelen arteko gatazka, bigarren edo hirugarren mailako gatazka bihurtu da, besteak ikusita nola dauden, ez? Eta zenbat jendea hiltzen den, eta niretzat aspaldi bizirik dagoen gatazka da, eta Gervasio Sánchezek esaten duen bezala, ez? Gatazka hori konpondu arte ez da egongo bakerik, ez ekialde hurbilean. Eta zu lanik jarrungo duzu urtetan da urtetan, zu ikustezia hemendiken 20 urtera, gatazka guretako korresponsal bezala? Hori edo, bestela reala kubritzen, zeratik, zaila da. Ez, nire helburua hori da, ez? Horreitu oso eskualde komplexua da, ez? Esan duen bezala gauza da politika aldetik, ez? Baina beste gauza da religioa eta hizkuntzak eta etniak eta gutxiengoak, hori dana ulertzeko denbora behar da. 10 urte egin ditut, oraindik ikasten ari naiz, eta da lujo bat, ez? Horrelako lana egitea, horrelako aukera izatea, gatazka bat edo zein borroka pizten da momentuan, aukera hori izatea juteko eta hori bizitzeko eta gero kontatzeko, honea etorri eta horrelako publiko bat izatea da lujo bat, ez? Askotan, ona da bueltatzea, etxera bueltatzea, kanpoan gaundenean perspektiba batzen dugu, ez? Pentsatzen guretzat gurea da importantena. Gure, esan dudan bezala, gure sunia, gure xia, gure gauza horiekin, eta ez gara konturatzen, beste gauza daudela, ez? Eta ona da honea etorri eta horrelako kontakto zuzena izatea, eta interesa ikustea. Eta zein dira zure referentik? Lehenokuk nahi bazu ikasle zinenin, ikasle zinen, eta gaur egunekuk, zure ofizioa izaten dut. Ni, telebista, esate baterako telebista egiten dut,
Jaime Otamendiri esker. Jaime Otamendik esan zian Euskal Telebistan, ebatzu telebistan lan egin, erosi kamera bat, mikro bat, eta guri hasi pieza bihatzen. Zazun, horrela, bai, eta horrela izan zen, ez? Kasualidadez Libanon nengoen, gerra hasi zen, Israelek aeroportua bombardatu zuen, eta esan nuen bauze da nire gerra, ez? Eta antxe honitzen 33 egun lanean, egunero, eta horrela hasi zen. Zakit, Jaime bezalako jendea oso askotan beti bilatzen ditugu referenteak, ez dakize unibertsitatea Harvard, ez dakit. Referenteak askoz ez gertukoak ere badira, ez? Bezik eguneroko lanean, ez? Eta Otamendi batek esate batako nahi oso laguntza handia, ez den? Diario Baskoko Jose Gabriel Mujika ere, zuzendariak, hori beti hitz egiten zuen multimediari buruz, eta ni orduan ez nekien zertzen multimedia, eta gaur egun, ez, kazetariontzat da ezinbesteko hitza, ez? Hau da, argazkiak, testu idaztea, irudiak ateratzea, pertsona nintzun nio, baina gero, nazioarte mailan ez da baterako, zoritxarrez gaur egun referenteak galdu ditugu, ez? Espainiako egunkari handienak erreferenteak kaleratu dituzte. Ez daude lanean, gaur egun ni naiz zaharretako bat, 40 urtekin, ez? Eta hori da, gure lanerako oso grabea da, ez? Osa, Mikel Aiestaran bat referente bihurtzea 10 urteko esperientziarekin nun daude besteak. Nik ere referenteak behar ditut. Eta nire referenteak daude gaur egun, paro, ez daude lanean. Gehienak daude langabezian. Eta hori gertatu da, ez? Gure lanean, ikusi ez dakit, komunikabide historikoak Espainian ez dute atzerrian lan egiten, izan dira Televisión Española, El País eta ABC. Izan dira 3 komunikabide historian zehar, beti nazioarteko informazioari garrantzia eman dioena, eta komunikabide horietan ikusi zen olako jendea lan egiten gaur egun, eta zenbat urte egon dire lanean, ez? Eta hori da, niretzat oso kaltegarria izan da, ez? Ni baita referenteak behar ditu. Behar landin bezu ekialde hurbilean, dakoze John Lee Anderson, New Yorkeko kazetaria oso ona da, oso liburu onak ditu. Ramon Lobo, El Paisen egondako gerra kazetaria ere oso... Nik askotan berezikila erreferente horiek gertutik ezagutu ondoren ni pertsonak bilatzen ditut, ez? Pertsona jatorrak izatea, baina badaude. Eta baina kazetaritza ikasten ari dino esentzat, ja referente bat zara argi dago, ez da gaztitzen. Ze ondareo, zertan fijatzen nahiko zenuke? Osea, zutaz hitz joan nino, zuri behire jartzen zertan fijatzen nahiko zenuke? Sinesgarritasuna, eta hau oso bide luzea dela. Oso erreza da, Alepo bat izatea, erreza komi artean, edo Beirut bat, edo gerra potente bat Gazan esate baterako, orduan errezena da, ez parte hori errezena da. Egunero dago lana, egunero daude pantailan, zaiena etortzen da hurrengo gunean, ez? Hori isiltzen denean, karrera oso luzea dela. Eta karrera horretan ere, behar da poliki-poliki. Ni bitzi saiatu naiz poliki-poliki, erabakiak ondo hartzen, eta autu bakarra da hori, ez? Entrenatzaileek esaten duten bezala, ez? Lan, ez dago besterik. Eta gure kasuan, denborarekin irabazten duzun sinesgarritasuna agian bideo reportaje batekin galdu dezakezu. Orduan kontu handiz, eta hobe da historia bat galtzea geizki kontatzea baino. Nire beti zaintzen, produktua zaindu behar dela. Mi esker, danai etortzeatik, bereziki zuri, plazer bat izan da, eta nik uste dana guztua guzera, asko ikisike, eta sorte hon, mendik aurrea. Eta mi esker, antolatzaile, zue, eta ondo segin.